Herriko Nabarreria alderuntz, ea zer topatzen dugun hemendikan. Egia esan, nabari da, uztailak 12 dela, jendea nekatuta dagoela, gehien bat topatzen ditugu frantsesak, baina ez jaten diego aber euskaraz dakiten eta ez orduan ez dakit aber euskaldun peto-petoren bat hemendik dagoen, ez? Goazen. Kaixo, zer moduz? Ondo, orainkoz lasai. Nabaritzen da ja uztailak 12 dela, ez? Jendea lasaiago dago. Bai, gainera uste dut geratu garela ja bakarrik iruindarrok. Bueno, gaur agian frantsesen bat etorri da. Frantsesez beteta dago, Bai, topatu gara, jarauta edo ari ginen horre ibiltzen eta frantsesez beteta, osea, ez gabe bakarrik iruñekoak. Astean zehar agian gu bakarrik geratuko gara. Agian bihar. Bihartik aurrera, suposatzen dut lasai egon garela ja. Bueno, agian 14ean ere, Baionan jai dutenez, hona etorriko dira, osea, 14ean berriro... Ez gara libratzen, ez? Nik uste ja, 15etik aurrera lasaituko dela guztia, eta gainera Iruñakoak joaten gara normalean kanpora, ez? Bai, bueno, gu bagoaz bi aste barru, baina hori, bai, ja desio handiarekin. Hori, gainera bero honekin eta bagaude ja bakarrik hondartzan pentsatzen. Bai, begian nola dagoen jendea topera dago, osea, jendea sartzen da ja, nabari da, hori, jendea dagoela ja beste batera, ez? Bai, atzo ja, etorri ginen neska laguna eta ni Madriletik, segon ginen Bruno Mars ikusten, eta ikusi genuena nola zegoen Iruña, beratu ginen etxan pelikula bat ikusten, osea que... Baina, bueno, ja, jantzi zarete, txanon, kamiseta eta guzti, eta gaurria prest, ez? Hartu ditugu bi egun, eta horrekin ja, bi egunekin deskantzo nahiko, ja bakariten gogoak. Ba, oso ongi. Zein da zure momentik hori gustokoena San Ferminetan? Niretzat seia, osea, seia txupinazo aurretik geratzen gara auzoan, gu bagara txantreakoak, eta geratzen gara auzoan, hartzen duguan amaiketakoa, eta gainera luzatzen dugu, gu gara berandu igotzen diren noietakoak. Osea, que guretzat hori momenturik politena. Superongi disfrutatu, geratzen zaizun zatido txiki hori, eta gero oporrak ere disfrutatu. Eskerrik asko, venga. I esker, aio! Hementxe topatu dugu kuadrilla hau esan didatela gure esperoan zeudela esan didate. Baituzu batzuk hor esperoan, ze nola esperoan? Eta gero esan didate ez, osea ez zeudela esperoan, baina esan dute, venga, baina bai animatuko gara, ez da? Ba bai, San Ferminetako txiripa hauek, guzuen esperoan ba ez, baina bueno, ja lagunak. Claro, baiet, gainera gertu zarete jasaloa telebistan, ez? Bai, beti gaude, bueno, bera gehiago, nik gutxita, baina festetan denak egoten gara kalean, gaina atseginena kalean egotea, porque kalean festa dago, orduan, pues, aurrera denok. Claro, nongoak zarete? Iruñekoak. Bueno, nibitzen naren txoinen, baina bueno, aldezarrean bizi nintzen haitxinean, eta bueno, nire etxea da, osake. Superongi, eta zuendako zer dira San Ferminak? Jo, niretzako dena, eske txikitatik bizi izan ditut, nire aitona monek bizi zuten buru belarri, nire gurasoek ere, eta orduan nire Mira, oiu ipurdia jartzen zaita, pentsa, pentsa ze. Bueno, ikusten dut kalimotxoa duzula, eta guzti. Bai. Topa. Baina, bueno, hau daukaiak klase gehiago, ez? Estaz bip. Ez bip. Bip total. Eta zein da zuen dako momentik hori garrantzitsuena San Ferminetan? Jo, nik ez nuke jakingo bat aukeratu. Eske urtero ezberdinak dira, gezurra badiru ere, ze jende asko, beti berdina, ez.
urte bakoitzak baditu gauza ezberdinak, eta niretzako, pues, adiz, hemen egotea hiruak, ez? Oraintxe bertan, hemen pote bat hartzen lasai, niretzako momentiko bat da. Osea, azkenean momentikoz beteta daude San Ferminak. Sortzen dira, dola improvisazio moduan. Eta gainera, pues, jende ezagunekin, eta pues, niri hori atxegina gustatzen, osea, berdina, no? Porque azkenean, pues, ateratzen zara espiritu batekin, no? Pasatzea ondo, dena ondo ateratzea, eta jazta, eta filosofia on batekin, no? Eta jazta, hori balio zait, eta hori uste dute jendea hori hartu behar dula festetan hartzen denean, eta, no? Eta jazta, eta gainera sentitu naiz asko, atzean badoko nagorea, besua, eta niri pues, ikusi duanean, beti gogoratzen naiz urte haietaz, eta, bueno, eta beti pues, mesua ez astea baita ere, ez astea. Ez da aztea, egia da, hemen dugu Nagorere nobo justizia para Nagore, ez? Eta egia da, San Fermietan beti badagola puntu hori ez gaur, de hecho, manifestazioa dago, ez? Eta beti gaude horrez, erasoak egon dira ez, urrengo gunean, ez? Galdetzen, beti kaletatik, gehien bat Iruñekoak garenak ez, gaude erne ez, aber guztia elkar zaintzeko, ez? Guztiak disfrutatu ahal izateko jaietaz, ez? No, azkenean, eta jazta. Azkenean, denak disfrutatu, eta jazta. Eta iritxe etxera, eta hori da garrantzitsuena, no? Uste dut nire, azkenean, bueno. Dena hobetu daitezke, pues noski baietz, baina bueno, horregatik hemen beti borroka ematen, no? Eta hitz egiten, eta burua jotzen, eta, bueno, jo que se. Bueno, horrelako da Iruña baita ere, ez? Beti gaude hola pozik eta lai, baina zerbait gertatzen denean ateratzen gara borrokatzera, kalera, errebindikaziera. Hombre, egia da, oraindikan adiez irisgarritasun kontuan eta da guri tokatzen zaiguna ziruak gaude gurpildunalkian, zenbait gauzaterako oso kontzientziatuak gaude, baina beste zenbaitetarako ez. Adibidez guk egunero jasotzen ditugu erasoak, gezurra bat dirudi ere. Osea, denetarik insultoak, olakoak, benetan, segiten duzu hemen, sabes dónde te has metido, olako, benetan, Ya están estos dando por culo. Zer diozu? Bai, osea, jendeak ez, are gehiago, behin tokatu zitzaigun, programa batetik grabatu behar ziguten, eta nik uste haiek pentsatzen zutela esageratzen ari ginela. Baina, karo, jendetzaia pilatzen denean, orduan azaltzen da benetazko Iruñak duen kapazitismoa azkenean, ez? Eta kanpokoak baita ere, azkenean San Ferminean etortzen da denetarek, eta bueno, nire zait gustatzen nire direan olako gauzak entzuteaz, baina bueno, horregatik baita ere esan behar da, jendea entzuteko eta hori borroka baita ere egiteko. Noski baiez. Bai, edo adibidez, kuadrilla moduan gu gurpildunalkian joan, pues nunbaitera bazkaltzera adibidez. No, eske, claro, eske... Zarete sartu edo ez dago... Eske zuzenean esaten dituzte, no, eske 7 sillas de ruedas no podéis entrar. Ya, pero es que, a ver, las sillas de ruedas no comen solas, comemos nosotros, osea, esan nahi dut. Ez, baina ez ja zuzenean ez zaie rentable ateratzen, eta toki gehiegi ocupatzen dugulako, eta zuzenean... Eta oraindik badugu gauza asko egiteko, baina, bueno... Oraindik daude, egin dugu asko, baina oraindik egititzen da. Ez da ikusten gauza asko. Azkenean, egiten diran festa batzuk, jartzen dira, pues, barreras eta olakoak, eta ez ditugu ikusten zenolako mugak jartzen ditugun beste pertsonei. Festak egiten dira, personas de pie, que digo yo. Claro, bai, egia da, eta, bira, popozten naiz, justo orain, ez? Kasualitatez topatu garela, eta hola izan da la koinzidentzia, ez? Eta, bueno, ari zaretela hori zuek ere kalea hartzen, eta guk ere, eman dizuegula topa egiten duzu, ez? Horrelako, claro, hitz egiteko momentua, ez? Egia da, igual, ez garela ohartzen, ez? Karo, ez duzunean gabezi hori, ez? Pues, ez zara ohartzen. Karo, bai, eta askotan igual jendeari azaltzen diozu, ez? Eta jende askok oso ongi hartzen du, orokorrean jendeak oso ongi hartzen du. Dira baita ere olako gauza gertatzea orain, baina olakoak dira. Neri ez didate sarrera ukatu emakume izateagatik adibidez edo zein taberna, eta bino bai gurpildunalkian joateagatik, ez? Eta 2026 urtean oraindikan horrela ibiltzea, pues, jendeak flipatu egiten du. Eta egia da jendeak orokorrean oso ongi hartzen dituela guk proposatzen dizkiegun gauzak. Gehienak, ze gero badira beste batzuk, osea, eraso baten moduan hartzen dute, eta orduan hasten dira, bai, gure kontra eta, vamos, baino, denetarik esan digute baietz. Amargaos, osea, ¿qué hacéis aquí? ¿Dónde os habéis metido? Vosotros no tenéis que estar aquí.
barkatu, hor bizi naiz, osea. Noski baiet, agian zu ez da zarena hemen egon behar, ez? Nik esango nuke bera ez dela bengoa, porque es que, no sé, esa es mi esperanza, ¿no? Baina, es que ez da, zain nintzen normala, tío, lako gauzak. Es que, no sé, da poca empatía. Bai, noski baiet. Bueno, ni olakotan, parre egiten dut zergatik azkenean, ja, badaukaten 18 urte gurpilean eta badakit, pues nola moskeatu noiz eta norekin, no? Eta, bueno, horregatik pena ematen dit, pues, holako jendea Iruñan egotea eta baita ere, pues, esango nieke Udaletxeari pizkat jartzea las pilas elbarrienekin, pues, oztopak daukagulako eta, bueno, lan egin dezakegu guztien artean eta gauzako betu. Begira, aurren urtean Udaletxera joaten banaiz, eta Xiron baldin badago, galdetuko diot, eta ez baldin badago Xiron eta beste bat baldin badago ere. Beti, mila esker, zuri. Oso, ongi, mila esker, eta bueno, bukatuko dugu hortik, ze ez du asko hitz egin horko lagunak, baina niri esan didate oso ongi abisten duela, hala da? Bai. A ber. Abesten duzu? Bai, euskera tope, Hau pai, nola nahi? mendian larrartian, aurkitzen dalorretxo bat. Mendian larrartian, eitoa londian. Gora mutantes eta gora San Fermin! Gora! Opa zuek, disfrutatu! Aio! Bueno, kaletik indoa zen eta elkartu gara Nafarroko Diabetesaren elkartearen presidentearekin da baita dela Espainiako Diabetesaren Federazioaren presidentea eta baita ere begiraleetako batekin. Richard ez daki euskeraz, ez? Bai. Baina, Richard zara zu? Bai. Alda astu eta zu nola zara? Euskera pizka bat. Eta nola deitzen zara? Juancho Ramon. Eta Richard zara zu eta zu zara begiraleetako bat. Hori da. Hori, pues, esan duzun bezala, Nafarroako Diabetes elkarteak antolatzen egiten dituen gauza hori guztien artean, egiten ditu formakuntza, kanpaldi formakuntzakoak aurrentzat, eta orduan nik parte hartzen dut horietan duela urte askoz. Eta aurrekin egiten zuen lan diabetesa duten aurrekin. Bai, kanpaldean da aurrekin, baina urtean egiten dituzte hainbat ekintza, helduentzat ere bai, eta nerabentzat. Eta bueno, hau da presidentea eta dago saltza guztietan sartuta eta hor borrokatzen da berdiren gauza guztiak lortzeko eta aurpegia emateko gizartean. Eta nola dira San Fermin batzuk diabetesarekin? Ze ez? Alkola, baita ere ez, denetariko, bueno, jaten dugu gaizki, ez? Osea, problemarik gabe. Ninguno. Erakutsiko dizu. Erakutsiko dit. Tenemos una bomba de insulina. Aparatutxoa, insulina bomba, eta aurrera. Ahí. Claro. Cerveza, papá. Claro, garagardo hartzen duzu, aldatzen duzu guztia, ez? Hori da, berak neurtzen dut, jateri dudaten duenaren arabera, markatzen du zenbat insulina jarri eta horrekin horrekatzen da. Primera. Berak esaten duen bezala, ez duela esango, baina diabetes izateak ez du suposatzen gauzak ezin direla egin, baizik eta kontrolatu behar dituzela, baina egin ditzaketela besteak egiten ditugun gauza guzti berak. Beste kontrol batera eman behar da, baina bizitza aurrera dijo arazorik gabe. Se puede hacer de todo. Guztia. Hay que aprender y... Ikasi eta horretarako formakuntza, kanpaldiak eta guzti hori, ezta? Bai. Bai, eta batez ere aurre munduan, ez, oraindik ikasten ari direla, manejoarekin nola magua lortzea edo kontrol gehiago izatea, autonomia izatea, hori da lantzen dena kanpaldietan, eta bueno, partekatzea ere diabetesa duten beste batzuekin, ze batzuetan nahi dira diabetesa duten bakarrak eskoletan, eta hor denek dutenez partekatzen dituzte haien esperientziak, haien keskak, eta bueno, eta oso ongi pasatzen dugu. Justo egin dugu orain San Ferminen aurretik, orduan gaude oraindik errensaka emozionalarekin. Mila esker ateratzeagatik hemen telebistan guztia bazaltzen, garrantzitsua den guztia bazaltzen, eta ongi pasa, disfrutatu asko! A tope ahí. Zuek ere bai, Zeta lanean ibili, baina disfrutatu. Hori da, mila esker, Rikote! Ja.
Aio, aio! Ba, elkartu gara bikote xarmangarri honekin, zer modu zaudete? Oso ondo, hemen giro honean, orain freskatu da pixkat eguraldia eta bikai. Orain egon gaitezke primeran, ez? Haize honeki, super gustora. Biziki ongi, txakira biziki. Iparraldekoak zarete, ez da? Bai. Bai ba! San Ferminak horrelakoak dira, ez? Osea, nahi duzu zerbait egin, baina batean gertatzen dira gauzak. Lero tozen giren lagunekin eta gero haumeak eta asfaltitik ez gira torri eta... Eta etorri zarete gaur bakarrik? Bai, biak. Bai. Eta bihar, osea, hemen egiten duzu elo edo bazoazte etxera gero? Lo egiten dugu hemen. Kamionetara. Kamionetan, superongi. Bai. Bikai. Karo, eske oso garestea dago Iruña San Ferminetan bestela, ez da? Kamionetan, hola. Kamionetan primeran, eta bihar freskatu horri bai ondoan eta etxera. Hala. Zer herritakoak zarete zehazki? Bai honetik urbil, Uztaritze. Eta entzun dut ere Elizondoko familia duzuela, ez? Bai. Bai, bera baditu. Baditu primoak. Bai, nire ama Elizondokoa da eta baditut gara lehengusiak eta... Hala. Primera, zango telebista hau, ikusiko, igual primoak eta ikusiko Guentzia derei, Gorentzia? Ixai, Txaro, Iñaki, Asier, Nagore, Juan, Jose Ignacio, Hilario, badituzu Ana lehengusuak, Mari, Iñaki, Jone, pila bat, Pila lehengusu, pila. Bazara, ia, bazangoazu. Pila bairan ez gira ariz ikusten, bairan no, badira pilak. Oso, ongi, asko disfrutatu, ongi pasatu, eta elkar zaindu baita ere. Ni esker. Ongi zan! Agur! Aio! Aio!
Ongi. Primeran hemen kriston giroa duzu, ez? Bai, pixkate, akitu aia, ez dakit zenbat garren eguna da gaur, eta Zazpigarren eguna uste dut, ez? aldapa txikia geratzen dugu ja amaitzeko. Zuzara San Fermino tope? Nik beti esatut, San Fermin zale amorratua naiz, baina ez zezenketa zalea, importantea. Hombre, xaloan ez gara zezenketa zaleak altita hori noa gara. Animaliak bizirik. Hola, Bai, ala da. Justo horrela hitz egiten nintzen leno, ez nola? Batzutan San Ferminetan pentsatzen dugunean eta inbeste zezer hilko direla, bueno, erailko dituztela. Ematen olako mina bihotzean, ez? Gero bai egia dela kalean giro polita dagoela eta gustora gaudela, baina guau. Bai, San Ferminak zezenak baino gehiago dira eta zezenak baino gehiago gara. San Ferminak jendeak egiten ditu, San Ferminak da kalea, improvisazioa eta inork ezin du ukatu. Zezen plazan sartzen diren 16.000 pertsonetaz aparte, milaka eta milaka bizilagun gaudela eta kanpotar hemen San Ferminetaz bizitzen. Zein da zuretako momentik hori gustokoena? Wow, zaila da esatea, baina ez zai gehiago gustatzen 6a, baina 7a iruditzen zait dela ja San Ferminetan sartzen zaren edo kontzientzia sartzen zaizun momentu hori, eta hortik aurrera ja gora. Esango nuke momentiko asko ditu dela, eta saiatzen naizela txek egiten gauza askotan. Eta zu, aitari, bueno, aktorea zara, oien, eta kulturaldetik nola ikusten duzu guztia? Kulturaldetik San Ferminak dira Euskal Herriko jairik onenak, zalantzarik gabe, baina onak izateaz gain iruditzen zait oso ongi adierazten dutela gure herriak dituen idiosinkrasian dauden simboloak, dauden plazerrak, dauden nahiak, eta San Ferminako hori bizitzeko jai paregabeak dira. Eta kulturaldetik zalantzarik gabe badago musika eskaintza izugarria, ez bakarrik kontzertuetan, baizik eta kalean. Ikusten ari gara, ez, oraintxe bertan. Euskal Herriko txarangarik onenak egon daitezke San Ferminetan, kalean, edozein momentutan, edozein iskinetan. Iruditzen zait, kulturaren ikuspegitik jai paregabeak direla. Mila esker, oier, disfrutatu jaietaz, eta gora San Fermin, ez da? Ongi amaitu azken txampa honetan, eta... Bai, ja, gogotxu, ja, nekia ere somatzen da jendartean. Denontzat, eta gainera, bero honekin uste dut denon gaudela pixka badia arrastererako. Hidratazioa behar du, hidratazioa. Honekin egingo dut topa ni gaur. Ongi pasa! Ongi pasa, bai. Nentzen un poco de peda. Bai, zer dago San Fermina, ja, 12. eguna, guau. Bai, arrazongi egirra. Zer egin duzu San Fermina hauetan? Ikasi. Ikasi? Izan ditut errekuperaketak. Eta ja bukatu dituzola, Bai, eta gainera aprobau. Guau, osea, que gaur ospatzera. Bai, exacto. Tope, eta zein da gaurko plana? Pues guztia la txama. La txama da gaur? Bai. Zer dutan? Gaueko 50. Gaueko 50 ja oiare gongo nahi segurenik. Baina la txama da la leche, ez? Bai, lehenbiz a las charangas eta gero a la txama. Claro, orain hasten dira txaranga, gari digute grabatzen, bi telebista ditugu, Laguna, ez zuena atera nahi orain grabatzen. Eta ze txarangatara zoazten? Irrintziko txaranga. Osea, zezenketatatik ateratzen dianean joten zarete? Hoi da, peinetan. Baina zezenketatara ez? Ez. Arras kontran. Primeran, hobe juerga, hobe giroa, kaleko giroa, ez ditugu zezenak behar San Ferminetan. Literal. Zein da zuetako momentik hori gustokoena San Ferminetan? Txarangak. Txupinazua eta txarangak. Hoi da, txarangak. Baina nongoak zarete zuek? Nongoak zarete? Elizondokoak. Orduan, zei zarete men eta ez lesaka aldean?
Bere gankara lesakarate. Ai, bala letxe! Dituko biek. Onge. Bizketora. Osa, zarete tope San Fermineroak lesakata. Bai, hemen urtero. Oso. Azpilkuetarate ganginen. Nora? Azpilkuetarat. Ai, ene! Juergistaren txapa eta akreditazioa duzue hola. Aizue, ongi pasa. Disfrutatu eta gora zuek eta gora San Fermin. Esker mila. Esker, San Fermin. Zer moduz, bikote? Opa, ondo. Ondo. Nondik zatozte? Usurbil eta Donosti. Primeran, lehenengo San Ferminak edo ez? Ez. Zula pañuelikoa daramazu orduan, ez? Igual ja esperientzia gehiago duzu, ez? Zu pañuelikorik gabe Hori da, zapirik gabe, baino bai. Orduan, atentzio gehiago, Atentzio gehiago esatze, Erakarriko duzue, bai. Zer modu, zein da zuen gauzari gustokoena San Ferminai buruz? Bueno, etorri gea, printzipio segun pasa, dantza egin nahi dugu. Perfecto. Eta Egin dugu. Egin dugu dantza. Aurkitu dugu hortikan DJ ibiltari bat. Bai. Esan oso polita. Gustora jarri gea, Eta hori, aire librean dantza egitea gustatzen zaigu. Orain gainera ez, haizea ja nabari dela ez, orain arte izan da nahiko zaila ez, beroaren kontua izan da astuna. Bueno. Ez hain beste zuen dago. Bilatu dugu gure txokoa, Itzalean egon itzala, gea. Eta ura ez, orain nahi zineten freskatzen. Hoi da, ura asko. Eta orduan improvisazioan sartuko zarete hor, aber ze agertzen den hortik, eta gaur eben egingo duzuelo edo bazoaz etxera. Etxera goaz, bueltan. Bai. Ier lana dugu eta... Aien, karo, astelena... Eta astelena dana. Karo, Iruñan gelditzen da, baina, karo, jendea normalean bastenetan lan egiten du, ezta? Aukera dago gelditzeko, baino bagoa, ez hola, eta pozikoaz ere. Perfecto. Eta zein da zuen dago momentukorik gustokoena San Ferminetan? Zen mehen badakizu ez, momentikoz beteta dago guztia? Momentu gustokoena. Bueno, Disfrutatu ez behiko dantzaldi horrekin. dantza egiten Gu eta dia, eta... Bai, eta begiratzen zunean beste pertsona, eta jartzea hola, eta esatezti, bai, hori. Superongi. Ba, gora zuek, ongi pasa, eta... Esan dira zuen musu bat emango zuela xaloa telebistarako, ez? Musu bat. Epa, gora baitasuna! Aio!
hemen elkartu gara beste itsaso batekin, zer moduz? Ongi bai, oso ongi San Ferminez pasatzen oso gustora. Primeran, ze gustoko duzu San Ferminetaz? Dena, baina, osea, eske nola, ni ezin dut gauean jende askorekin atera, orduan egunan, pues aprobetxaten dut asko. Noski baietz, bai. Justo gaur izaten da, bueno, egun hauek dira pixka bat, ja, como azkenengoak, ez? Orduan pixka bat nekatuta gaude guztiak, ez? Baina egunean zehar nabari da giroa polita dela, ez? Bai, oso polita. Gainera, 15ean, asteazkenean, da nire urtebetetzea. Ah, behitu? Bai. Orduan ospatuko duzu tope? Bai, oso ongi, bai. Ospatzen duzu lehenago 14ean edo 15ean resaka guztiarekin? Ni ezin dut edan. Eta orduan ni edaten dut Coca-Cola, zeren ezin dut alkola. Bueno, baina, karo, inguruko jendea, lagunak, familia guzti hori, egongo da pixka bat 15ean, flojo, eh? Bai, 15ean nire iloba, nire izebak, nire mutila, eta nire gurasoak, eta ni... Super ongi. Bai. Eta zein da zuretzako momentikorik gustokoena? Badaukat asko, baina, bueno, eske ni bezitzen dut egunero, eguna. Hemengoa zara, Aldezarrekoa? Bai, Atarrabiakoa. Atarrabiakoa, bueno, pixka bat urrutiago, baina nahi eta ere, Nafarroakoa izanik, izaten da jai super potentea guretzat, ez? Bai, gainera bai, oso ongi eta gustora. Primeran itxaso, ongi pasatu eta zorionak, 15ean. Mila esker. Ongi pasa. Berdin. Aio. Ero arte. Beno, izan da giroa, kaleko giroa, 12ean ja, jendea pixkat negatuta dago, baina bendikan gogotsu. Eta gu ja bagoaz, espero disfrutatu izana, eta bihar ere bueltatuko gara. Aio, ongi izan! Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.